Zer dugu kastiak, hemen txekar infernu, beste zombie bideo batekin, eta kasunetan gaude Black Ops 3ko... Black Ops 3ko ez? Bezurra, ze Black Ops 3, nik beste katea, txikito. Black Ops 3aren bila, eta dagoeneko Black Opsen gaude, aurreko lau bideoak, edo lau serietako aurreko lau bideoak. Oi! Hola, lotxarren hau. Bueno, kutxioak inezin diat. Ez dut dena, no... A ver, un chichón. Hori gana. Lau bideoak Call of Duty World War izan zen eta hau da... Hau da ja Black Ops bata, Jose Pixat, espesito ditxo. Espesito... Killing Zombie Spray, bai. Hori eta. Hemen... papelak egan. Ahí va. Vale. Aurrengo ronda listo, hau betersek. Hemen txakurak epa haude, horreko bideo bai, oso zertatu zen. Bueno, ikusi bale esan zer ikusi, esango dizuet orain, spoiler alert. Eta, txakurra papela bentzela, pixkana, hola. World Wareko txakurrak infernuko ditu, baina literalmente, oza, infernura piratzeilako. Txistako. Va. Acabo de matar a 1.000.000 de zombies. ¡Nadie va a ayudarme! La cuchillo. Oh yeah. Hola, Shepa. Césate, Oitek. Kiston diferentziazioak, World War izan, o... Black Ops bata. Denak ados daude, horren artek behintzat Black Ops bateko zombiak, Black Opseko zombiak direla, jugabilidadez eta, hito bat markatu zutena, hoi ba. Pixkat, nuntze, josu. Bai, munizioa beti erosiko jo, gabe ez geltzeko... Hori esan... Hori esan... ¡Furia calibre 12! Boom! Headshot! Buah! Odio que tabana olimpiagi. Sekula ez ditartzen, Hasiera, zombitan hasiera beti bi arma daude. Bat da... hau. Eta bestiadek hau. Eta hau, ez dik inorrek hartzen, tio, porque... Berez txara ez dek, bertatzeken edek... Oma, oidek, hau ze. Osa, zombia seguruak atzei, etzeik zimagarren ronda arte. Kartutxazo batekin. ¿Por qué peso tanto? Lena honan, eketzeki ere. A ber, fuera. Hemen, kino ertaten, mapa oso mitikoa, Egia esan da hemen, kiston rondazo egitezo, Estrategia bateu beste kanaletik bago, Nire errekordaz ekize bagoan, 55 suizidatu nituan batian. Osa, plan ja aspertuta, hola, 55 izan duen nola. Aunque, bueno, noiz. Egun garrengoan bila junberko jupa, mapa hontan, bueno, mapa guztitan. Aunque, hoetxe zata izuet, Faifeko mapan egun egitea zaila, respawnan aldaketak eta kiston... Hor de repente, kiston matan zen egia, hola. Burura disparatu horrek, hemen truku hartzi zeu. No. Pixka lasa jokaren egina. Uepa. Baina, bueno. Denbora betatzetenean, porque es que hemen garrengo batxik izan bat horituke. Oita bat ordu hola itu. Eta ordu asko ituke. Bueno, berrogei baino. Adibidez... Zer mapa, gamabost amazio urtuan itiak akaskak jute bali maiz. Ascensioneko mapan. Faifeko mapa respawn aldatzen da horitarratzea, gehiko askak jute. Bueno... Kusiko zuen, ezbertasuna, a ver ondotatzen zidegen hori negilaik. Ven, perrito, tengo vodka para ti. Vale, hau txutore, hau nahi txakurra.
Abestiak. Pentsake? Ole. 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 Betu, Ole. Zesa eduke txakurrak hemen, Bestiaren esko jaida ditxon, Ole. Akatu jat. Etxekin, a ver. Azken, hau. Ya está. Ikusi zuen zesa jauan, Joder, Black Ops bateko txakurrak errexeru. Komparatuz... Guadaguekin, kiston txikizilua itaiela. Resetó el médico. ¡Hala! Medikoak horretzian resetatu, seguro nintxo. Bueno, mediko rusuak... Ba, seguro. Rusua pixean alkoholiko gaitu. Bueno, joku ontaku... Hola! Zatea ja. Sigue, es una reforma socialista. ¿Ves? Hostia, soy paquier. Buah, tío. Hasta hecho. Bakarrik itxinau. Ai. Ez que, joder, demora asko, nitxak zobita jolastu gabe errenbeste. Bueno, ne arte. Diego, kapitulu bat, gehiago, gure Black Ops 3ko bidean, eta urrekor arte, izanutxa. Ata, por cierto, game irauntziak urte bete egin du. Beraz, kanaletik naren mesotek, gamerantxia.eus. Gogolako hipsterista betuk, eus daukagu. Ba, hortxe duzue, gure notizio guztiak, kanalak, donazio joiteko aukerate bai, eta baita ere apuntatzeko. Txapelketak eta bai dugu, eta beraz, eta ez egin zageio. Adi egon, urrengo arte, izan utxa, aio! Zeitean nik, berriro, si bukatu ju!